instalazioak ekiditeko sistema bat zeukan edukiontzian eta ingurumen baldintza egokietan. Oihalen kontserbaziorako el álbum Border House Reach, el disco más experimental, más arriesgado de Jack White, un álbum bastante denso, vamos a decir, en el que él, bueno, pues... Y controversial. Y sí, bastante controvertido también. Pero, de pronto, se marcó uno de los mejores riffs de su carrera, puso a funcionar su pedal más, que es ese pedal del que hablábamos antes, que tiene ese puntito de abeja, y esto es Over and Over and Over, así se llama nuestro top 6 de este repaso de Jack White. Over and Over and Over. Denbora ikusteko pieza guztia, baina neskati egiten dugu pieza esangoratxoela. Azaltzen dizkiegu zer den pieza, zer den garaiari buruz, eta pixiko ikustea zagatik garrantzitsua pieza hori ez. Bisitariak jende eta arte eta historian zer giratu alizateko aurretik asko ikasi behar izan du. Karrera pixkat ikusten dugu historia, baina piezak konkretuki ez nituen ezagutzen, eta ikasi dut azaldu ulergarriaren dugu batean. Nafarroako museoan hanka pieza daude ikusgai, baina garrantzitsuanak soilik erakutsiko dizkie bisitariei. Arrizko irulegiko eskuare bai, eta gero ja irudeko eskuareko batxatan dira guazeko beste eta gairotzat, artean jantzitako bisitariak eta ezarraztakitara, berreta da egotu behar izatera. Horien bat ezagarriak zaitua, horren arabera zure azalpena moldatzea pixka bat haientzat eta interesgarria izatea. Abuztuaren horretan arte, bisitatu guztiak doako dira, egunean 3 egite dituzte.